Prest gaude? Listo? Oso ongi, eskerrik asko, tortzeagatik, egunon guztioi. Gaurkoan urteroko ekonomia suspertzeko planaren ebaluazio antzeko bat egiteko egin dugu deialdia, prentsaurroko hau. Eta nik tokantzai pixka bat gogoratzea zenbait kontu, lehenik eta behin esan, legealdi hasieratik ja markatu genuela lehentasun nagusi moduan ekonomia suspertzeko estrategia izatea Foru Aldundian, eta horretarako gainera kantitate ekonomiko borobil bat markatu genuen, legealdi osoan 200 milioi inbertitzea ekonomia suspertzeko, eta urtero 50 milioi tokatzen da kudeatzea arlo horretan. Guk hasieratik ja markatzen genuen terrenoa, zeintzu ziren 50 milioi horien banaketa urtero, 27 milioi industriaren atalari tokatzen zitzaizkion, lehen sektoreak 5, beraz izango litzateke Ainuaren departamentuaren kudeaketa biltzen zuena, eta gero gizarteratze arloa, gizarte politiketan 8, eta gainontzeko hartuko luke kultura eta turismoak. Eta horrekin, bilduko litzateke gure ekonomia suspertzeko planaren zenbakien kopuru osoa urtean. Eta orduan gu joan gera hori martxan jartzen, eta gaur behintzat Ainhoa hemen izanik azpimarra berezia jarriko genioke, besteak beste industria eta baita ere, arlo batean nekazaritza ikuspegi horri. Esan ez dela gu daukagun ikuspegi bakarra. Hau izango litzateke legealdi hasieratik markatutakoa, eta gero legealdian zehar beste aspektu bat indartu dugu baita ere, eta gerozta indar gehiagoarekin dator. Hemendik aurrera indarra handia izango litzateke, eta da batipat etorkizunari begira, eta etorkizuna eraikiz programaren barruan azpiegitura estrategiko eta apustu estrategikoak egiteko daukagun ildoa. Eta hori izango litzateke beste komunikazio bat izan beharrekoa, eta honik gehitzen zaiona. Ez ditugu beraz gaurko komunikazioarekin nahastu nahi, baina ez dugu horrekin bigarren mailan utzi nahi arlo guzti hori guretzako gerozta indar gehiagorekin etorriko dena. Guke aipatu sustapen ekonomikoa, ekonomia suspertzeko arlo hori egin genuena eta jarri genuela martxan testu inguru jakin batean, garai hartan oraindik ere krisi irteeran genden, eta nik esango nuke txertatu nahi dugu ekimen hau kontestu ekonomiko jakin batean, eta kontestu ekonomiko hori nik esango nuke gerozta hoberuntz dijoala, hobetzen ari den egoera ekonomiko baten ari gera, jardunean, baina ez dugu ahaztu behar, eta beti aipatzen dugu hori prudentziz ikusi behar dugula, eta baita ere beti egoten direla berri txarrak, kontestuan ez da hoberuntz joan, beti eukitzen ditugula elementu negatibo batzuk, eta horrek beti ekartzen gaitu prudentzi perspektiba batera, ez? Eta batipat triunfalismotik ihes egiteko. Guk ekonomiaren aipamena gaur bertan aipatzen den berri bat guretzako funtsezkoa da langabeziaren tasa, indize guztien arabera 10%tik ja jaitsita daukagu langabezia lurraldean, eta hori benetan azpimarragarria da. Gero esan baita ere gure enpresen kopurua baita ere gonuz dijoala, eta kasu honetan urrian 20.707 enpresa genituen. Eta guretzako hori hazkunde dinamika batean oso datu ona da. Ez dugu ahaztu behar baita ere, azaroko datua dirubilketaren ikuspegitik Foru Aldundiarena iazkoarekin parekatuz 12,3ko hazkundea ekarri digula, eta hori ere guretzako ona dela. Ez dugu uste datu horrekin amaituko dugu urtea, baina bai markatzen du tendentzia bat. Eta tendentzia hori baita ere dirubilketaren ikuspegitik lotzen da ibilbide edo ekonomiaren bilakaerarekin. Eta hori nik uste dut importantea dela. Eta baita ere azkeneko urteetan markatzen den tendentzia hori barne produktu gordinaren ikuspegitik 3%tik ingurun edo hortik gora ibiltzea benetan azpimarragarria da. Horrek garamatza, berriro diot, ekonomia suspertzeko plan horrek, geroz eta inpakto zabalagoa edukitzera. Guk alegin egiten dugu, baina alegin horrek fruitu gehiago ekartzen ditu lurraldean, hain zuzen ere lurraldea ekonomikoki dinamikoa dagoelako urtez urte. Eta gero aipatuko ditugu zehatzago, baina guretzako behintzat benetan datu bat dago guretzako importantea dena, eta da zenbat enpresari eragin diegun markatu ditugun kantitate ekonomiko guzti horiekin da gure programekin.
eta iaz balin genituen 3.000 bat enpresa laguntzen geniena, enpresa, zentru, eragile sozioekonomiko, azkenean, kopuru, Gipuzkoako mundu ekonomikoko eragileak balin ziren 3.000 gure babesa hartu zutenak eta gure programarekin bat egin zutena, aurtengoan, ebaluazio bezala esan dezakegu, 3.800 enpresa ditugula. Beaz, iaz baina 800 enpresa gehiago. Horrek markatzen du tendentzia bat. Eta espezifikoki, nik azpimarratu nahi juzke kopuru bat bai enpresa txiki eta ertainan ikuspegitik, 800 enpresa txiki eta ertainei iritsiko zaie gure itzala edo gure programan itzala, eta baita ere negozio eta enpresa berrien ikuspegitik, ekintzailetza arlo horretan 510 enpresetara iritsiko da. Eta lanpostuen ikuspegitik, 2.200 lanpostuen sorreran parte hartu dugu Foru Aldundi bezala, biztan da, ekonomi ehunarekin batera. Beraz, balantzea nik uste dut ona dela, eta balantze honekin batera, gero joango ginateke xehetasunak aztertzea programaz programa, ze helburu markatu genituen, arloz arlo, eta hori izango litzateke Ainuaren lan gaurko prentsaurreko honetan. A mí, desde la perspectiva de la Diputación Foral de Guipúzcoa, marcar esa afirmación que a mí me parece que es fundamental en este contexto. En una trayectoria de crecimiento económico moderado, la Diputación Foral de Guipúzcoa se constituye en un agente activo para facilitar precisamente la competitividad de las empresas, el desarrollo que en este momento están realizando las empresas, las apuestas que están realizando y tanto desde la perspectiva del empleo generado como desde la perspectiva de las nuevas empresas que se han puesto en marcha, como desde la perspectiva del desarrollo de las pymes en el territorio y de su competitividad. La Diputación ha puesto en marcha un programa ambicioso desde el principio de la legislatura y constatamos que ese programa está dando sus frutos y conecta también con un desarrollo progresivo de la dinámica económica del territorio. Eso redunda evidentemente también en la mayor recaudación, redunda también en la creación de puestos de trabajo y en la reducción del dato del desempleo, que en todos los índices ya se reduce por debajo de los 10 puntos. Eso, desde el punto de vista del territorio, nos tiene que llevar a una satisfacción moderada, prudente, en la medida en que siempre surgen noticias malas que hace que tengamos los pies en la tierra y no caigamos jamás en el triunfalismo ni en la autocomplacencia. Pero los datos cantan y las evidencias están ahí. Y desde ese punto de vista, la valoración tiene que ser positiva forzosamente. A partir de ahí, Ainhoa es la que desglosará los programas. Ainhoa Zuria. Mila esker. Bueno, egunon guztioi. Nire aldetik datuetan eta gehiago sakondu partez egingo duna pixkat ideia nagusi batzutan sakondu dugu. Batez ere guretzako garrantzitsua dien ideia nagusi horietan. Dakizuen bezala eta diputatu nagusiak errepikatu duen bezala, aldundiak bere buruari jarri dion helburu nagusinetakoa da enpresei laguntzea. Eta batez ere enpresei laguntzea hobeak izaten, lehiakorragoak izaten. Bai produktu eta zerbitzu berriak eskainiz, baita beraien produktuak eta beraien aktibidadea bera nazioartekotzean laguntzen, eta baita aurrera begira dituen, etorkizunera begira dituen erronka horiei aurrera begiratzen eta laguntzen. Ideia nagusi bezala, nik aipatuko nuke ekintzailetasuna. Batez ere, 2017an izugarrizko dinamismoa antzeman degulako, 510 enpresa berri sortu dira, horietatik 220 emakumeak bultzatutakoak, eta horietatik 40 inguru proiektu berritzaile oinarri teknologikoa duen proiektuak. Hori datu esanguratsua da, eta nik uste dut Gipuzkoak izan duen ekintzaile perfil hori mantentzen duela eta sendotu egiten degula. Bigarren ideia nagusia da digitalizazioa. Askotan aipatu dugu gai hau, baina hemendik aurrera beti gure ahotan izango deguna. Gure enpresa, gure ehun industriala jauzi handi bat ematen ari da digitalizazio arlo honetan, eta 2 milioi euroko diru laguntzak zuzendu ditugu enpresa industrialak 50 proiektutan bideratzeko, bai inbertsioetarako eta bai ikerketa eta garapeneko proiektuetara bideratuta.
Eta puntu honetan bai aipatu nahiko nuke gure inbertsioak bultzatzeko gaitasuna. Zeren eta guk jartzen dugun milioi bakoitzeko 3 milioiko inbertsioa sustatzen dugu. Aurten jarri dugu martxan baita ere Gipuzkoa 4.0 fabrikazio aurreratuko sarea. Eta 200 enpresa txiki eta ertainek, beste enpresa aurreratugok eta zentru teknologikoen kasu praktikok edo adibide aurreratu horiekin ikasi dute nola aurreneko pausoak eman digitalizazio prozesu horietan. Sobre los programas que se centran más en el tema de la competitividad, en el arraigo de las empresas, esfuerzos que se dedican al tema de diversificación en modelos de negocio, al tema de la internacionalización, hemos apoyado a más de 800 pymes industriales. Por lo tanto, son ayudas, subvenciones que afectan a más de 30.000 trabajadores. En cuanto a las novedades que puede recoger el Plan de Reactivación Económica de cara también al 2018, destacar que tenemos que seguir ahondando en las apuestas estratégicas que ya ha marcado el diputado general. Son ámbitos de gran potencial de futuro para Guipúzcoa y ya los hemos identificado, estamos trabajando en ello y tenemos que impulsarlos de manera significativa ya el 2018. Mantenemos la apuesta en los programas para apoyar la innovación, la competitividad, porque entendemos que es una manera muy efectiva de crear puestos de trabajo y sobre todo de mantener ese arraigo, ese enraizamiento de las empresas en Guipúzcoa. Es un punto que nos preocupa y nos ocupa. El año que viene sí que intensificaremos, aunque ya hemos empezado a trabajar en ello, en la estrategia por el talento. En todas las visitas que hacemos a las empresas, en todas las reuniones que mantenemos con todos los agentes económicos, nos muestran esa preocupación por el tema del talento. Tener definidos esos perfiles para esos nuevos puestos de trabajo, y es una necesidad, son nuevas ofertas de trabajo que tenemos que ir satisfaciendo. Hemos puesto en marcha la estrategia Guipúzcoa Talent. La semana que viene, el día 27, vamos a organizar el segundo evento en el que vamos a reunir a trabajadores, estudiantes que están trabajando en el extranjero. Los vamos a reunir con empresas de Guipúzcoa que están ofertando ya esos nuevos puestos de trabajo. Estamos trabajando en esta estrategia de talento en una estrategia conjunta de territorio, que nos vaya a permitir, sobre todo eso, retener nuestro talento aquí en el territorio y atraer nuevo talento también, talento de fuera. Hori industriaren aldetik, gero ogasunaren aldetik aipatu baita ere 2017an indarrean jarri dela foru arau berri bat. Enpresaren kapitalean parte hartzeko laguntzen duen edo bultzatzeko foru araua. Azkeneko datuen arabera, 36 enpresetan hartu da parte, langileek parte hartu dute beraien kapitalean, eta igoera nabarmen bat dela aipatu dezakegu. Esan gainera, bai ogasuneko departamentuak eta bai sustapen ekonomiko departamentuak, bi departamentu hauek elkarlanean dabiltzala, gu sustapen ekonomiko departamentutik 10 urte daramatzagu langileen parte hartzeko akzioak eta ekintzak bultzatzeko, bateragarria dira eta ikusten dugu elkarlanean aritze honek frutu hobeak ematen ditula. Programa eta finanziazio desberdinak daude, langileen parte hartzea bultzatzeko, eta batez ere hemen ere bultzatzen duguna da enpresa horiek lurraldean errotzea. Eta aipatu baita ere, aurtengo erreforma fiskalaren ondoren, bai startupak eta bai inbertsioak bultzatzeko, neurri konkretua jarriko direla martxan, batez ere lehen aipatu dugun ekintzailetasun ekosistema hori bultzatzeko eta indartzeko batez ere. Lehen sektorean, aipatu sektorearentzako desafioak diren arlo horietan indar berezi bat jarri degula, eta hemen ere dinamismo berri bat antzeman degula. Alde batetik, 20 gaztek jarri dituzte martxan ustiapen berriak sektorean, desafio nagusi bada gazte horiek sektorean sartzea, eta 2008tik ona zifra altuena lortu dugu, 20 pertsonak jarri dituzte martxan horrelako ustiapen berriak. Basogintza arloan ere izugarrizko gorakada izan dute eskaerek, 1300 basojabe txiki eta enpresari lagundu diegu, bai
estrakzioa eta basoen berritze horretan, eta baita horretarako azpiegitura eta makinaria inbertsioetan laguntzeko. Eta 152 baserrik egin dituzte inbertsioak beraien ustiapenak esplotazio horiek modernizatzeko, inbertsioa berriek sartzeko eta nolabait berrikuntza eta profesionaltasun hori sektorean ere geroz eta gehiago txertatzeko. Gizarte politika arloan hor dituzue datu orokorrak, baina esan hemen ere departamentu desberdinak elkarlanean ari garela, batez ere enpleagarritasun hori bultzatzeko. Orain dela hilabete oronan izan genuen jardunaldi horretan aipatu genuen, badirela kolektibo batzuk, talde batzuk adinagatik, formazio mailagatik, edo bestelako arrazoiengatik, zailtasunak dituztela enpleagarritasun hortan aurrera egiteko, ez? Elkarlanean, departamentu desberdinak, horreri gera pauso desberdinak ematen, eta gure lurralderako desafio nagusiedan puntu batean aurrera pausok ematen. Eta kultura eta turismoa, ekonomia suspertzeko plan honetan parte hartzen duen laugarren departamentuak, esan, kulturari lotutako sektoreak bultzatzen ari gerela. Batez ere Eusko Jaurlaritzarekin elkarlanean, sektore sormen industria horiek landuko ditugu, indartuko ditugu, eta Foru Aldundiare Jaurlaritzarekin elkarlanean horretan estrategi bateratu batean gabiltza. Bono kultura delakoak ere indarrean jarraituko du, batez ere kultura horretan, sektore horretan kontsumoa bultzatzeko, eta turismo arloan dakizuen bezala turismoa lurralde guztira zabaltzeko estrategia bideratzen ari da eta bere emaitzak ematen ari da dagoeneko. Eta gure aldetik hori da guztia. Galderarik edo baldin baduzue? Quería, por favor, pedirles una valoración respecto a los últimos acontecimientos en Edesa Industrial o Fagor Electrodomésticos. Bueno, pues como sabéis, la semana pasada Fagor Secop se pronunció en torno a la marca. Estamos en contacto con los trabajadores y yo creo que hay pendiente una reunión con los trabajadores para hacer un planteamiento de la última propuesta, porque los trabajadores todavía no estaban al corriente de esa propuesta. Nosotros estamos en contacto tanto con Gobierno Vasco, con el Ayuntamiento de Arrasate y con el Comité de Trabajadores. Estamos un poco a la espera, coordinados, pero a la espera tanto de Fagor, los próximos pasos que Fagor ha solicitado el no ceder la marca, no seguir cediendo la marca, y un poco también a la respuesta de los trabajadores ante esa reunión con la dirección de la empresa. Si no recuerdo mal, el Edesa Industrial, entre otras circunstancias que hacían difícil, aparte en caso de que no tuviera la marca, que hacían difícil la apuesta industrial por Euskadi, aparte de unos salarios altos o un coste laboral alto, creo recordar que el comunicado de la compañía catalana hablaba de falta de subvenciones. Yo no sé, en fin, si la Diputación tiene algo que decir a ese respecto. No creo que sea el problema la falta de subvenciones. A nosotros no nos han trasladado nada en ese sentido. Estamos en contacto también con la dirección de la empresa y nuestra máxima preocupación en estos momentos son los trabajadores, que quieren tener esa información directa por parte de la dirección, una información directa de la última propuesta. Y en principio yo creo que hay otros problemas más que la falta de subvenciones. Ondo, ez dakit, zerbait galditu dan, faltan, nahiko dezun horrekin. Listo, orduan. Venga, eskerrik asko.